Datorren martxoaren 13an 9 urte beteko dira polizia batek tiro ziltzuela Iruñean Angel Berroeta Okina. Madrilen gertatu ziren atentatuengatik Girona hasia zela. Bere auzokideek, lagunek eta senitartekoek Berroetaren omenezko plataforma bat eratu dute. Berroetaren hilketaren atzean arrazoi politikoak ezkutatzen direla azpimarratzen dute. Eta hori horrela, Angel Berroetarentzat biktima politikoaren izaera aldarrikatzen dute.